Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri gaur ere urtarrilaren 23ko saio berri honetan gure saiora. Gaur gure programara, egunez egun programara, magazinera. Gaur kulturan zentratuko gara, bi elkarrizketak hartzen dizkizuegulako. Alde batetik Itzal Magoa gurekin egongo da platoan eta Altsasukoa da berez, Iruñean bizi da eta gehiago ezagutuko dugu gaurko elkarrizketan. Eta gero amaitzeko Bentura Ruiz ipuin kontalariarekin izan ginen atzo, Mendillorriko liburutegian emanaldia eskaini zuelako edo irakurketa saioa hobe esan da, eta berarekin elkartu ginen. Hori amaieran eskainiko dizuegu, orain has gaitezen beti bezala efemerideekin. Garren mendeko 50. hamarkadara joango gara lehendabizi. 1954 urtean, bi egun jarraietan, Ernest Hemingway idazleak bi hegazkin istripu izan zituen eta bietatik bizirik irten zen. 3 hamarkada geroago, 1983an Estatu Batuetan, NBC kateak The A-Team edo A taldea telesail ezaguna estreinatu zuen. Urtarrilaren 23ko titularrak. Aurten Maili Oienartek, Jeremie Garatek eta Pascal Humbertek Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak elkarrekin prestatutako programazioari hasiera emango diote. Ostegunean, bihar urtarrilak 24 Iruñeko planetarioan Izar Laino deritzon olerki abestuen emanaldia eskainiko dute. Arratsaldeko 8etan izango da hitzordua eta 7etatik aurrera gonbidapena eskuratu ahalko da. 2003 urtetik eskatzen zen eta lortu eginda 2019an. Ikasturte honetan San Francisco ikastetxe publikoak estalitako patioa izanen du. Asiron Solana eta ikastetxeko hainbat kidek inaugurazio bisita egin dute aste honetan. Otsailaren 4an aurrematrikulazio aldia irekiko du eskola publikoak. Maria Solana kontseilariak eta Roberto Pérez hezkuntza zuzendari nagusiak kanpaina aurkeztu eta ikasnova gela inauguratu egin dute. Solanaren esanetan, hezkuntza kontseilariaren esanetan, berritzailea, inklusiboa, berdintasunezkoa eta eleanitza da eskaintza. Gaur urtarrilak 23 Altsasuko auzia berrikusiko da. Gaur Fitur 2019a abian jarri da. Nafarroak presentzia izango du azokan. Izan ere, Katar Paisajez izenburupean lurraldea eta geografia oinarri dituen aurkezpen gastronomikoa egin du gure erkidegoak. Egunkarietako azalekin jarraituko dugu, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, medikuek urtarrilaren 30erako grebarako deia egiten dute Nafarroan. Azaleko argazkian, Madrilgo abi autobidean taxista talde handi baten mobilizazioa ikusi daiteke. Titular honek laguntzen du. Taxistek protestak areagotzen dituzte. Diario de Notiziasen titular hau ipini dute. Legislatura honetan, osasunak 406 kopurura igo ditu medikuen lanpostu finkoak, osasunbideak. Azaleko irudia Kezkaba mendiko tontorra erakusten du. Txuria dago elurra dela eta. Izan ere, familia bat ageri da elurrarekin jolasten. Izenburuak hurrengoa dio. Alturako elurtea. Gara egunkariko lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Sánchezek lakuari 33 transferentzia urte batetan eskintzen dizkio. Argazkiak Huerta de Peralta kasuari erreferentzia egiten dio. Lab sindikatua enpresako zuzendaritzarekin akordio batera iritsi zen eta atzo. Izenburu hau agertzen da ondoan. Berotegien erreboltaren ostean moldeak apurtzen dituen hitzarmena. Berria egunkarian hurrengoa daukagu. Goian iskin batean kulturari dagokionez, 4tan 3 antzerki laburren jaialdia atondu dute Bilboko 7 kaleetan.
Azpian lerroburu nagusi hau ipini dute. Madrilek gizarte segurantza ez du sartu eskumenen negoziazio egutegian. Horren azpian, azkoiengo grebalarien usta izenburua daraman argazkia daukagu, eta bekaldean gainontzeko edukiak. Ekonomia arloan Arabako 19.000 adinekok ez dute diru laguntza jasoko Aldundiaren arabera. Azpian kirolari dagokionez, Xabi Alonsoren aurkako epaiketa atzeratu egin dute. Iskin batetan manifestaziora deitu du Irungo Harrera Sareak larun baterako. Alboan Marta Unzue Atletikeko jokalaria ikusi daiteke eta bere esaldi bat, ilusioa berreskuratu dut Atletiken. Ondoan, bikotekideak eraso eginda leihotik jausi den andre bat larri dago erietxean. Azpian bizigiro atalean, etxea partekatzea beste aukerarik ez. Eta amaitzeko Mikel Albizu presoa libre utzi dute Paristik Madrilera eraman eta gero. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Lehendabiziko albisteak audio, Altsasuko auzia berrikusiko dute gaur giltzarri izan daitezkeen 6 lekuko berrirekin. Eta ondoan eskuinean beste 2 berri. Medikuak grebara deituak daude urtarrilaren 30ean eta otsaileko ostegunetan. Azpian bukatzeko Arostegiako urbanizazioa lehiaketa publikora atera da 4,5 milioi euroan. Iruñerriko agendaren txanda, goazen. Otsailaren 24 arte Kondestable Jauregiko lehendabiziko gelan erakusketa kolektiboa Alfredo Sada elkartearen 30 artisten obrekin. Hiri geometria izenburupean sarrera libre izango da, edo da. Ostiralean arratsaldeko 5:00 7:00 Baluarteren plazan eta El Corte Inglesek antolatuta, Natalia Lakuntza musikariak edo abeslariak disken sinaketa eskiniko du. Ostiralean arratsaldeko 7:30 Sanduzelaiko Zibiboxean eta tokiko jazz musikako urtarrila zikloaren barne, Alberto Arteta 2. Laurok ikuskizuna eskainiko da. Doakoa izango da, baina gonbidapena aldez aurretik eskuratu beharko da. Horretarako, han bertan Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 aurrera doainik eskuratu ahalko duzue aipatutako txartela. Bukatzeko, ostiralean gaueko 10:00 Central Cafe antzokian kontzertu bat Fridoniaren eskutik. Sarrerak 16 euro balio du. Zerua estalita egongo da, prezipitazio ertaina egingo du iraunkorra eta ugaria. Goizean goiz elurkota 800-900 metro inguruan egongo da, ekialdean 500-800 metro artean. Egunaren erdiko ordutan elur mailak gora egingo du eta 1000 metrotik gora koka daiteke, azken ordutan baliteke 700-900 metro artean jaistea. Goizean goiz mendebal ipar mendebaldeko haize bizia ibiliko da, tarte gogorrekin. Goizean ipar mendebaldera egingo du bolada gogorrekin eta oso gogor batzukin gainerako ordutan temperatura gutxi igoko da. Ostegunean zerua estalita egongo da, egunaren bigarren partean lainoak gutxitu egingo dira bereziki ekialdean. Egunaren lehen partean prezipitazio txiki ertaina egingo du, bigarren partean prezipitazio txikia, zenbait tokitan ertaina arratsaldean. Elurkota 500-800 metro inguruan egongo da. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogor batzukin goiz partean. Temperatura gutxi jaitsiko da, zenbait tokitan izotz txikia egingo du. Iruñerriko albisteak, lehendabizi Etxauriko berriak.
Urtarrilaren 28an arratsaldeko 6etan Ororbiako kulturgunean Agenda 21ari buruzko informazio lantegia eskainiko da. Tokiko plan estrategiko honek ekonomia, gizarte eta ingurugiro arloko udal kudeaketa jasangarri bat bilatzen du. Guzti hau, prozesu hau, herriko administrazio, herritarren eta herriko elkarteen bitartez gauzatuz. Esan bezala, urtarrilaren 28an zalantzak argitzeko eta xehetasunak emateko aukera izanen da. Jarraitu dezagun Galarko zendeako albisteekin. Oinarrizko gizarte zerbitzuan hitzordua eskatzeko telefono zenbakia aldatu egin da. Orain hurrengora deitu beharko da astelehenetik hasita ostiralera bitarte goizeko 9:00 eguerdiko 12:00. 948 346 913. Bukatzeko Iruñerriko berri hauekin goazen Iruñera. Urtarrilaren 26an mobilizazioa izanen da Iruñean LAB sindikatuak deituta, landa eremuan eta hirian ematen den lan ezegonkortasuna salatzeko. Protesta Huerta de Peralta enpresarekin akordioa lortutako astean ospatuko da. LABek zuzendaritzarekin hitzarmena lortu bai du 28 egunetako greba honi amaiera emanez. Akordioaren edo hitzarmenaren bitartez, kaleratutako langileak berriro ere hartzea alde batetik, zorra ordaintzea eta enpresa itun bat sortzeko negoziaketa baten irekiera adostu da. Berri gehiago Nafar hiriburuan, Iruñean. Iruñeak elurteen aurreko plana aktibatu zuen atzo, datozen egunetarako aurrikusten den eguraldia dela eta. Izan ere, konsistorioak udaletxeak ohartarazi egin du 400 metroetan 10 zentimetro inguruko geruza espero dela. Berrikuntza moduan, aurtengo dispositiboan gatza lortzeko bigarren puntu bat ipini da Sadar kalean. Bigarrena esan dugu, biurdanakoa mantentzen delako. 2018 urteko abuztuaren 20ko Nafarroako 160 aldizkari ofizialean udalak partaidetza teknikari profileko 2 lanpostu oposaketen bitartez betetzeko deialdia egin zuen. Orain 2 izan ordez, 4 izango dira, 4 lanpostu eskaintzen dira. Euskal gaitasun agiria ega beharrezkoa da eta aste honetan urtarrilaren 26an larunbatarekin lehendabiziko froga gauzatuko da. Iruñerriko berriekin eta Iruñeko albisteekin bukatzeko, Iruña hirian sartu dugu berri hau gainera, baina ez dio soilik Iruñari eragiten. Sindikatu medikuak grebarako deia egin du. Gehiegizko lan karga salatuz eta baldintza hobeak eskatuz urtarrilaren 30ean izango litzateke lehendabiziko greba eguna. Otsailean zehar beste 4 egunen proposamena egin da eta. Zehazki 7, 14, 21 eta 28an. Urtarrilaren 23ko saioa amaitutzat emango dugu eta ea ze nolako programa dugun bihar urtarrilako 24. Eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.